Garai ilunak bizi gaitu. Hortzimuga iraultzaile oro lanbro artean galdua dirudi eta Beinola ongizatea prometitu zuten progresoaren argiek nekez argiztatzen dute biderik. Etenik ez duen krisi baten zamak kolpatzen du mundua. Gupidagabea da krisi kapitalista. Aberatsak gero eta aberatsagoak dira eta pobreak gero eta pobreago, gero eta gehiago. Ordena burgesaren gainbeheran erori zaio demokraziaren maskara mendebaldeko oligarkiari. Eta maskarapean aurpegi zaharrak ageri dira. Estatuen biraketa autoritarioa, joera erreakzionarioen gorakada eta mugimendu faxista berri bat atejoka. Eta zurrunbilo horren erdian hezkuntza ere kolpatua da. Eta berriz ere ikasle langileon beharretara behar zuena, sistema kapitalistaren beharretara dago. Ikaslearen garapen askerako behar zuena, disiplinamendurako eta kontrolerako tresna bihurtzen da. Ikasleon eskubide politikoak etengabe urratuak dira. Euskaraz ikasteko eskubidea ez dago inondik inora bermatuta. Doakoa behar zuen prozesua gero eta garestiagoa da. Kalitatezkoa behar zuten zerbitzuak eta azpiegiturak dekadentzia nabarian daude. Sarbide unibertsala behar zuena gaitasun ekonomikoen araberakoa da. Eta berriz ere, ikasle langilea da kolpatuena. Otzan nahi gintuzkete. Otzan eta esaneko. Galdetu aurretik eskua altxatzeko irakatsi ziguten. Gauzak horrelakoak direla eta esertzeko mesedez. Klasarekin jarraitu beharra dagoela. Baina borrokarako hautua egin genuenok, horretarako leku bat aurkitu genuen. Ikasle langileon intereseko hezkuntza sistema erabat libre batera bidean, hezkuntza sistema sozialistara bidean, Euskal Herriko eziguneak astintzeko, faxismoari eta indarkeria matxistari behar zaion eremu eta momentuan aurre egiteko, eta euskaraz ikasteko eskubidea defendatzeko leku bat. Altxatzeko, batzeko eta antolatzeko leku bat. Hausnartzeko, eztabaidatzeko eta ikasteko leku bat. Urte luzeetan ikasleria borrokalaria eta iraultzailearen gotorleku izan den antolakunde bat. Eta izaten jarraitzen duelaren adierazle gu. Urrunetik datorren grina da gurea. Urrunetik izanagatik urrunera joateko xedea duena. Horretara dator iaz. Batu Euskal Herriko ikasle antolakunde sozialistara.